Bueno, kaixo, egizan, aspalditxo, nahiz honoltza ontan zuen aurre, baina guztuan ador gaurre. Nerezako oso gertuko bai edet eta gaur egungo ere bai ez. Gozatzen nahi zutela pentsatzen eta ia gozatzen segitzeko aukera ematen zuen. Izen burua aldi berean. Euskal Herrian ezaguna da, eskuzko profesionala, doan lekura doala ere, utziaz bere itzala. Zuen artetik zeinek ez dakit, bikotekako finala, hain justu biara gatxaldean, hogetan izango dala. Finalerako ere gira, ze panorama daukagun, sarrera merke ez dagoen arren, ikusten 2000 lagun. Diego
gozatu asmo zaltzen enean, zuen denon belarriak, gaurko gau